Urtean zaharreko 32. domekie. Jerusalem iritsi da. Azken astean ikusi dugun igoerako bide luzearen ondoren. Danabe bukaera iristen da. Jesus tenpluan dago. Uste kristinoko azken domeketan. Irakurgen gaiak eskatologikoara seinaletan dabe. Denboren legundek amaierantz. Gaur evangelioa hildakoen berpisteaz bera egiten dau. Azar guztietan zehar aurkitzen dugun gaia. Lehen egakur gaian aurkitzen dugun funtsezko gaia. Leialtasuna eta jangoikoaz mantendu behar dugula. Irakurritakoa, entzun eta gero ikusten dugu nola egin dezakegu. Protagoniste guztiek egin daben moduan berpistarekin eta beste bizitzagaz fedea erakusten daben haien eginakaz. Nahiagoko geneuke bera esan algen esan, evangelien gaia aurreratzen dabe. Bigarren irakur gaian Paulok izaiatzen da egoera zaiaren aurrian ematen kontsolamendua kristinauak. Fidelik izaten zaiatzen direlako, baina zailtasunak kaldi bakoitzan handiagoa dira. San Pauloarek pizten zaiatzen da. Gainera laguntza gehigarri ematen dau. Kristinaren bizitza bide bat eta ezak zino metaketa dala gogoratu zon. Gure bizitza kristinaon jaunare gantza aurrera egin behar dugu, ez jaunarentz metatzea. Jesuseri egin utzen galdera trampa hotza batzan, galdera irregarri da. Eta horrezegatik Jesusek erantzen dau, etorkizuneko bizitzagaz eta berpistearekin fedea, bai estatuz jangoikoa, biziduneko eta ezildakoenako jainko bat dala gogoratzen dau. Jangoikoak entzun dugun berba adierazgire batzuk aurkitzen duguz. Tematen dira, berpistearen, etorkizuneko bizitzen, konbentzituko bere fedean uste oso honetako da. Handik ateratzen dituzten indarrak bere leialtasunerako tokitik. Horrela, adibide geure eguneroko bizitzan aurkitzen dabe. Bere bizitzagaz erakusten daben, eta dan bezala etorkizuneko bizitza markaten danen gentie. Mezu horiek hartzen ditugu eta arek gure bizitzetan abiarazoten zaial gaitezen. Jesus dinoana, gure norako bizitza dala ez eriotza. Seme-alabetako norakoa, jaingoikoaren bizitza bere izaera eta betiko deituta, jaunartzeran jai osoan, guk dakigu Kristoren berpistearen ondoren agana batzen garanak, berpiste norako bera dabela. Jesusek Eukaristia iragarri demanion, esan euskun sakramentu hau bermie, eta ben bitiko bizitzaren aurrerapena izango da zala. Difuntuen alde, plegari eukaristikoan eskatzen dugu, jangoikoa bere aurpegaren argi begiestera onar ditzala. Fielak bagara Eukaristia domekeroko fedeko eta jaunartzeko elkartasunezko bezan nahi dauan, eta bizidunakoen deialdia, Jesus bera, berba, eta elikagai indarrak ematen ari jaku, eta gazko topaketarako prestaten gaitu. Agustidun errukitzo, urrundugu handik garagozpen guztiak, korputxez eta harimaz geure buruaren jaube izanik, askatasun oso zeure nahia bete daigun. Eukaristia hasten da, errukiaren agertzen dan jangoikoaren poterie gogoratuz. Esanguratsua da, jangoikoaren errukia, jangoikoaren poterearen zeinu bezala aurkezten dela. Eskatzen dugun podere hori, eta ez behar guztiak guendik aparte. Funtzetan hemen esaten dagoena da. Guk jangoikoaren grazia, gure bizitzetan sartzen ustea. Horrela gorputz eta harimen ondo prestaturik egon ahal izateko. Ditua gaozen eta jangoikoari jagokan, eta berak oparitzen deuskun zeruko ondasunak lortzeko. Eitu jauna, begionez gure sakrifizio honi, eta izu hartu daigula parte fede handiz, orain sakramentu ospatzen dugun, zure semearen nekaldian. Oparien gaineko toitzean jaunari eskatzen deutzagu, bere begirada itzul dezala jaunari aurkezten deutzagunera. Hogei baino zerbait gehiago da, eta ardoa eskaintza horrez gain, gure bizitzak aurkezten ditugu. Horrela da, sakramentuak gugan eragiten dauan eragina lor dagigun.
Pasiñoan eta bere bizitzan gure alde emoten den maitasuna gugan gera daiten. Eta munduan biziri dagoan Kristoren munduan, sarre duin izan gaitezen gutariko bakotzak. Hartzen du, daukagun duintasuna gure izaera zetorten dana, mundura eroan behar dugu hartu dugunarekin batera. Gure artean jaioaz, gizon emakume barri egin gaitu, kurutzean hilez, gure pekatuak ezereztu ditu. Inarte de Kristuz, betiko bizia emon duzku, eta zugan aigonez, aita guzti santu, zeruko ateak zabalde duzkuz. Urtean zeharreko domekako laugarren prefazioa, Salva Signoren historia. Uler liturgikoaren amaiera iritzi gara, eta gitzi falta da Salva Signoren ziklo barriro azteko. Horregatik, prefazionen hautapenak salvabenen historien etapa be erakusten duzkue. Geure bizitza espirituala be, etapaka mugitutzen da. Batzuk beste batzuk baino emonkorrogo. Baina gure salvazioen historiako etapa dira. Horregaitik, azten da prefazioa Kristoren erreferentziagaz. Berak libraten gaitu pekatuetatik, bere jaiotzagaz. Hau da, giza kondizioaren eguneratze bat bezala. Aldan neurrian kreazioaren parametroetara itzultzeko. Kristoren sorkuntza barria da, eta horrezegatik barritzen da gure izaera. Etapetan behiuntasuneak dagoz, baina jaioten den, benetako eguzkiaren aretoa dira. Hori da horregatik, Kristinaok ezin dau bariku santu biztuera baino indara handiago ospatu. Une horretan, ziurtatzen baitezku betiko bizitzarako sarbidea. Zeruan gure espazioa okupetara daituta gauzela. Zure doaiez janariturik eskerrak emoten deutzuguz, jauna, eta zure bihotzonari eskatzen deutzagu, sakramentu honetan emon duzkun Espiritu Santuaren indarrak iraundagiala gugan, eta emon digula leialtasunen bizitzeko grazia. Eukaristia maitzean jangoikoaren doez sagratuak elikatzen gaituela autortzen dugu. Beraz, sekiritaldi amaitzean, arabere gehiago jaubetu behar dugu. Eskerrueko eskaintza honetan, jangoikoaren errukearen eskintza eskatzen dugula. Espiritu Santuaren jarduna errasteko, gutako guztietan, horrela jangoikoaren graziak iraun eta gona hurbiltzen da.